Zarauzko ikurrinari dagokion bigarren jardunaldian gara, eta lehen txandan San Juanek lortu du denborarik onena, eta 3 puntuko errenta lortu du gaur bertan Tiranen aurretik. Une honetan, 4 puntuko altxorra dute azken asteburuari begira, beraientzat, hor bekaldean diren ontzientzat, urrengoa izango baita azken asteburu. Gero Donostiako banderarentzat 2 asteburuko etenaldia, eta azken estropada ligakoak lehen 8 traineruentzat bakarrik izango dira. Bandera txuria, hastear da bigarren txanda. Ea ba. Bai! Bai, hau ere ona. Bai, jauna. Hemen ditugu. Lehen kaletik Santurtzi. Bigarrenetik Orillo. 3garrenetik Ondarro. 4garrenetik Donostiar. Donostiarren branka aurretik hasiera honetan. Nire ustez olatukero eta biziago, Urak indarra hartu eta ura berantz doan enean. Beira, aurre hori, Bueno, bazen aurkezpenekin, Ibon. Santurtzin, Iker Zabalak, 3 aldaketatxo. Estriborran, Borja Biadero sartu du, ohiko tostan bigarrengoan, Medina, 3garren tostara eramanda eta Marke Lortza lehorrean. Eta baborrean sartu direnak, Sorin Dragan, 4garrengoan, eta Gorka Ribero, espaldan, Peña eta Astelarra, Mazta tostara, eta horrek esan nahi du, Papa horrak, Mikel Portularrumek, batetik, eta Zunbeltz Perezek, atxeden eguna dute. Acabar arriba, estírate! Santurtzi 2 segundoko atzerapenarekin, baina hortxe dira dendenak, minutu bateko lana eginda, oso orekatuta. Eta bigarren kaletik Orillo, eta aipa dezagun atzokoaren ostean, Saltzamendik aldaketa desiente egitea erabaki duela, Ibon. 6 aldaketa, Estriborranketik Imanol Garmendia, 4garren tostan, beroiko tostan Esteban, eta 5garrengoan Estriborren Xabier Arregi. Aldape horrek usten dugu aurrean, eta Josu Ostola Zaginarra 4garrengo tosta baborrean, eta Jon Albizu baborranketik. Beraz, gaur ere beste dozen ardi bat aldaketa. Bueno, mugimenduak bai, zerbaiten bila, izan ere atzokoa egun gogorra izan baitzen Oriotarrentzat. Hori da, Zarautz badakigu zenik garrantzitsua den Oriotarrentzat, eta atzo egun txarra, eta badakigu goi mailako kirolean, asmatzen ez denean irabaztera joan da, horrelakoa sortatzen dira. 3garren kaletik, hor dira ondarrutarrak, eta aldaketa pare bat errasti jauna. Bat Estriborrean, Erlantzegia 3garren tostan, eta bestia Baborrean, Peña eta Praiz. Horretarako, Estriborrean bezala Baborrean, Pina Mutil, mugitu ditu, tostaz lehorrean geratu dira, Eneko Azkarate eta Sergio Corrales. Segundo batean, 4 traineruak. Hor duzu helikopteroaren ikuspegi. Orioren branka aurretik, hori bai. Eta 4garren kaletik Donostiarrak, Makazagaren mutilak, eta 3 aldaketa egin ditu baita ere, Makazaga. Hori, atzo estropada oso ona egin zuen, pantxaontziak, Estriborrean Kepa Arrizabalaga sartu da, Makazagaren konfiantzazko gizona, alain osanbela, gutxitan bezala lehorrean utzita, eta Baborrean 2 aldaketak, gerri-gerrian, Iban López 3garrengoan, eta Xabat Pastor, Hernani Argaztea, traineruaren ardiko tostan jarri da. Vamos a acabar. Centímetro atrás. Hori aurretik, baina Donostiarra eta Ondarro hortxe dute, eta Santurtzi ere bai. Bueno, Baion Saltzamendiren hitzak ekarriko ditugu. Hauxe da, atzoko egunaren ostean, Euskal Telebistaren kamara aurrean egin duen hausnarketa. Beste intentzio batzukin etorregea zautza, baino onartu berdeu, gure lantxarra medio, nahi ez genuen postua lortu genula atzo. Gaur bigarren txandan jutia tokatu zaigu eta saiatuko geha atzekoa baino lan hobi egiten. Aurreneko Luzordan ez ginen gu, oso presaka ibili ginen, oso urduri, oso ansioso, oso motz, oso arronketatik kanpo. Eta sosegu pizkat falta zaigu, behintzat gure armak erakusteko, gero gure armakin ze emaitza lortze duen hori beste asunto bat izango da. Baino atzo bezala muituta ez tekau zeinik. Eta orduan gure gaurko helburua, aurreneko txanda izan, bigarrena izan, 3garrena izan, eta postu baten atzetik baino gehiago saiatuko geha gerana edo egiten duguna
estropadan egiten saiatzen. Horta aterako geha eta hausi izango gure gaurko helburua. Bueno, osnarketa zorrotza, Eta garbitze- eskertzen diogu gainera. Garbitze hor aipatu dituen hitza, Mikel, arraunean agertzen denean. Eta jonek esan du, presa hitza. Arraunketaz kanpo, motz, lantxarra, Dana laguntxarra. ezin garbiago. Itzegin. Orain ongi ekin diote, Garbi doaz aurretik, diferentzia txikia da, baina aurretik doaz oriotarrak. Koparean konfidantza duen taldea da. Orio, Horra bizu aldaperi, laborri jarraitzeko. Kaiku 5 eta 12koa markatu du lehen, horti bera Garbi orain. Horta 5 eta 0-5 Oriorentzat. Ondarrutarrek bat gehiago, Ondarruk ziago oso eman du Ondarruk. Donostiarrak 3, Santurtzi ere bai. 5-0-5 Oriorentzat, Ondarroak 5-0-6, Donostiarrak 5-0-8, Santurtzik ere 5-0-8, eta orain maniobra ostean, Orio eta Ondarroaren artean, ziagoako segundu hori, Santurtzi 3, Donostiarra 4. Eta hemen dauden lau taldetatik, lau trenetatik, hiru bintzat, hiruren ezaugarria da, poparean oso ongi moldatzen direla, Santurtzi, atzo ipatu genuen, Orio ere bai, eta Ondarrutarrak esan ziguten, bueno, beren armetako bat hori dela, eta atzo, Donostiarrak ikusi genuen, ze estropada egintzen. Hemen gorka begira, olatu gainean. Olatuan, begira olatuan. Horixe da olatua, olatuan. Diferentzia gora doa. Luze eskatzen du gorka. Askotan olatu hartu, treneruak abiadura hartzen du, eta beste olatua eta atorrenerako trenerua azkarrago doa. Eta abiadura horrek lagundu egiten du bigarrena ere hartzen. Horregatik da garrantzitsua, ongi ez. Unai Luzuriaga dauka taluan, Donostiarra, egunon. Egunon. Borroka bizian gaurkan Santurtzirekin. Bai, ala dirudi, gaur, irteera nahiko txukun egin dugu. Orain, adirudi ziaboga eman da gero, hor askeneko postua burukan gaudela Santurtzikin. Bueno, aitzaki bezala ez dakit kalea esango nuke, baina, gaur puntuak ez digu garrantzirik emango, baina klasifikatoriari bai, ez? Gaur interesatzen zaigu atzoko 6. postu hori mantentzea, baina zaila iruditzen zait izango dela. Zer pentsatu duzu, laugarren kalea tokatu zaizuela jakindakoan? Nik uste dut gehiagin bat psikologoa dara, ez? Psikologikoki laugarren kalea esaten dute okerrena dela, baina, demostratu egin behar eta arraun egin behar da kale guztietatik, así que aitzakirik ez. Bueno, sailkapen nagusian eroso zaudete, hori egia da, 7. toki horretan, ez dago fidatzerik, baina, 2 estropada besteik ez dira falta liga bukatzeko. Galdetu nahi nizun, nola dagoen zalegoa, aurtengoa, goi mailako ligan, jokatzen duzuen estropada denboraldia dela ikusten. Zalegoa komentatzen digute kaletik eta ondo ez, zenboz eta ondo ez, ondo izarete eta nik uste dut ondo gaudela, gurek helburuak lortuta daude, bigarren talde hortan nahi genuen egon, hor gaude, hor mantendu gehiago gehien bat, eta alde hortatik pozik gaude. Bueno, ber nola bukatzen den hau, sorterik onena, Unai. Eskerrik asko, zori. Bai, eta ezin da ahaztu, ETE Ligan non diren Donostiarrak, playofferako postua lehen tokian, eta KE Ligaren bigarren multzoan, 4 puntuko errentarekin lehen tokian direla Donostiarrak, eta automatikoki igotzeko posibilitate ederrekin. Bueno, eta Orio egan egiten ari da, Ibon. Bai, jauna. Orio egan egiten ari da orain bigarren luzean. Gaur bai. Presa aipatu begira, presa da hor ongi bukatzea ekarri. Bestea Donostiarraren inguruan ikusi dugu 3. kalera etorria zergatik. Nik uste dut ura bera, korrontea garrapatzen du Arutza eta horregatik Makazagak horregatik. Saiestu egin behar da hori. Abantaileak, bentajak handiak dira, Handiak. Ziabogan Orio Ondarroari 1, orain 12. Santurtziri 3, orain 11. Gainean. Segi eta segi. Bai. Azkara, begira, osatzen ari. albitzuren da bizi. Nola pasa arraun. Gainantziak, dio. Bai, olatuan askotan gertatzen da. Olatua hartu eta arraunariak antzematen du. Gero, aurreko olatua jo edo zikina harrapatu eta sentsazioak galdu egin duela olatua. Eta gainean doa. Horregatik askotan aipatzen da, sentitu hitza, patroiak horixe sentitzen jakin behar.
Eta horretan maixua da. Aranberri. Non da, herrian Eta gainera. bere herrian gainera hemen. Begira, haitian dato zoriotarrak. Erakustaldia ematen ari dira gaur. Ze luze ederra egin duten. Gainean doaz, begira, gainean oraindik ere. Eta gainean doazenan, treneruak 5. tosta inguruan gainera, aparra ateratzen du, beste apar bat ateratzen du. Oso luze hona hori jotarre. Santurtzi eta Ondarroa 13-14. Hor da hori olan erditan. San Juanek hor 10 eta 11. 9 eta 57 hori jo. Ongi libratu du orain, Ondarroa. Pasa egin Ondarru, begira, Ondarru. Santurtzi hobeto. Ondarroa 14, Santurtzi 15, baina irteeran Santurtzi aurretik. Irteeran Santurtzi hobeto. Eta orain Donostiarrak 20 segundura. 9 eta 57, Oriok 10-0-2, Ondarroak eta Santurtzik, Donostiarrak 10-0-7, eta Oriok orain branka, Santurtziri 15, Ondarroari 17, ikusten duzu egoikaldean, Donostiarrak 20. Bigarren luze, aparta egin dute. Zoragarria. Hori jotan. Eta orain 2 palada gutxiagotan kanpora, 34 palat herrian. Ez da ritmo txarra arraunean, ongi egin ezkero. Horren Ondarrutarrari, altunari. Begira detalea, aipatu dugu aurten, eskuin hanka, kaelean jartzen duen, nik uste dut, bakarra dela aurrekalaritan. Eta barruko ziago gaur oso mantsoa da, gero zuzentzerakoan olatuak kontra sartzen delako eta ez duelako laguntza. Begira nolako tartea. 16 doa diferentzia, brankaz ere orain hori jotarrak tartea zabaltzen ari dira. Zer den, atzo Donostiarrari segundo bat, Santurtziri 8, Ondarroari 12, Atzo, eta gaur bigarren luzean Poparian Orio azken aurrekoa izan zen 11garren eta 4. luzean ere bai. Eta gaur begira, Poparia nola etorri den ontzia. Eta askotan jende galdetzen du, hori nola saltzen da? Nik bat uste dut, goimailako kirolean irabaztera atera eta segituan atzean geratuta horrek asko zigortzen du. Gorka Elordi, Ondarroa, egunon. Egunon bai. Akats txikien alarrutik ordaindu daiteke, ziabogana. Bai, lehenengo ziaboi bikaina egin jau, eta nik uste horre bentajia hartu dugu, eta hemen ostea Santurtzen apurtxo bat lehenagoa sartu ga, eta ez da lortu ondo agarrati, eta apurtxo bat atzetik urten dugu. Bueno, hor segitzen dut burrukan, gaur emoten dugu lehenengo tendakuk baina hobeto guzela, eta interesgarri xera. Orio ez ezik, gainontzekoak hor zaudete eta edozer gauza gertatu daiteke estropada oraindik ez delako. Bai, ikusten da, bueno, horixo urte guztin zer, guaino untotxua goritxik bilire, atzo igual ez ben hainbeste igarri, batez be barrurutz, guk baino denbora txarroak iben, gaur ostea, bigarren duzi, bikainen jabe eta txalotzeko izan da berana. Gu horgea burrukan bestekin. Eta zein da zure ustez gakoa gaur hemen, gainontzeko arerioak atzean usteko? Olatuk hartzen igarti, ezta? Hemen kanpoa diferentzia bizkatetzen da, baina ez hainbeste, eta barrurutz alditz ikusten denara, asmatu eskero, oso ondo hileikela edo oso atzen gehatu. Ikusiko dugu, nola bukatzen den, eskerrik asko Gorka, sorte hon. Bale, zeu, eskerrik asko. Hor diferentzia, San Juanen ikuspegitik garrantzitsua, gaur lortu duten Altxorrarekin konforme joango dira. 3 puntu gaur Tirani eta lehendikan bat 4, baina beti gehiago nahi, espadan. Nora gainera eta Galiziera joan behar, urrengo astean. Hori da. Orain Santurtzia usten ari zaio, hori horren abiaduran doa. Bai. 15ko errentarekin egin du Santurtziren aurretik hori Ziaboga eta orain 16 segundo bat. Oazen San Nikolas ontzira. Olidek, man! Haupa bersaiz kampeun! Tagi! Ai! Ai, Giosen! Man! Man, tira arriba! Ai! Haupa Iban! Gora ekartzeko, ongi libratzeko. Remonta! Dale, baja! Egun berezia, patroiarentzat, albizurentzat, berzaitz askorentzat. Jauna, 3 zarauzta. Zarauztarrak izanik, hemen, estropada baitea haientzat. Pestainatxoa nola ikusten dugun, Eta atzokoarekin alderatuta, bakarren batek esan lezake, Poparean zergatik gaur, azkarro, askotan dioguna. Ura berantz doalako, ez da berdina izaten, mareak gora joatea edo berantz joatea. Gehiago markatzen du beti, eta aldeak handiagoak izaten dira, ura berantz datorren.
Santurtzi ondo, kanpora, orain. Hori joren mailan. Hori joren mailan. Ondarrutarrek 6 segundu galdu dituzte luze honetan, horiorekin konparaketa eginda, eta Donostiarrak ere bai, beste 6. Baina, Santurtzik, 1, 2, hor dabil GPS-a dantza. Eso está mejor. ¡Atrás! ¡Estamos chupando, Orio! Begira, zurina hori. Seguir moviendo. ¡Bote a nivel para todo! ¡Va! Begira, nola da, ongi nabigatu zontzi hori, aurrea garbi. A la vuelta desvenérate. Vamos a coger todo. ¡Abar! Gero taldea konfidantza du, poparean. Ongi bukatu, ikusten da alegin hori, Seguido. ¿Listos? ¡Va! San Juanek lehen txandan, 15 eta 45 egin du, Oriok 15 eta 10. Ziago azkarra ere dituz gainera hori hori, ¡Dale! ¡Dale! ¡Pero dale, hijo mío! ¡Vamos, vamos! Eta hor, Mikel, beste ohar bat ere bai, nik ez dakit ikusi ez ditudalako, baina zenbait entrenatzaileek arraunei tope berezi bat jartzen diete, zertarako brankaz joateko, neurri bat, eta arraunari buelta eman, sistema oso simple bada, arraunaren topea mugitu egiten da, eta horrekin joka dezakete arraunlariek. Biguntzeko edo kogortzeko. 18 doa tartea. Maniobratik irten eta 2 segundu, 3 segundu sartu dizkio Oriok Santurtziri. ¡Golpea, a favor! ¡Golpea, a favor! ¡Va! Bazen hori jotaren ontzira. ¡Vai! ¡Sigue montado! ¡Dale hasta atrás! ¿Listos? ¿Listos? ¡Más de 20 segundos! ¡Dale! Orentxe, begira, gaina. Begira. ¡Agiratzea! Begira, bosgarren tosta inguruko aparra hori. ¡Hori de Llorit! ¡Iama! ¡Beris aldeite! Marcar el bote los 4. Julio Artetxe, Santurtzi, egunon. Egunon bai. Atzo baino beto bai, baina gaurko gonbidatu berezi horrekin ezinean gaur, Bai, berehala ies egin zaigu Orio, eta betiko hirurok hor gaude atzean. Gaur, ezinezkoa da bigarren txanda irabaztea, baina, posturen bat ia igo dezakegun. Lehendabiziko kalea. Nik ez dakit hemen zein den onena, zein den txarrena, baina askok esan digute lehendabiziko kale hori ez zutela nahi. Zeuek? Uste dut inork ez zuela nahi, ez? Baina, daukaguna da, eta, atzokoa etzen txarra, eta, estropada kaskarra egin genuen. Gaurkoan berriz, ez da inona kalea, baina hor gaude, Ondarroa eta Donostiarraren aurrean. Eta beste egun batzuetan kale txarrenetik, txarragoatik joan gara, eta gaur ez gara kexatuko. Ikusiko dugu nola bukatuko den, orain ez dalako bukatu eta poparian edo zer gauza gertatu daitekelako. Eskerrik asko, Julio. Bale, zuei, bai. Gaurko kaleari begirari da jendea. Esan dezagun, Gaztainazpi eta Olazabal, hemen lehorreko tosta honetatik, bat zenbakiarekin konforme, erabat konforme. Eta hasi aurretik esan dugu, lehorretik, hobeto, eta arraraz gogoan dut, lehenbiziko kale hau dora esaten konformetzegola, orduan hartu dolatu ikeragarria, zerak, errekak, eta orain Santurtzipera ez dator gaizki. Ez. Irten direnean, Ziabogatik berriz Oriok oso momentu ona, hor olatuak hartu, eta 15-etik 20-21 batera eraman du diferentzia. Orain, hor Txeleko 2 minutuan eusten ari da. Ondarroa pera ere bai, Bai. Edo besteak ere hartzen ari dira, edo Oriok ez du orain arrantzatu lehen bigarren luzean hartutako olatu sorta hori. Eta itxasoaldia, askotan, etortzen ezpada, segi egin behar da, etorri arte. Bizkor, txandako azken protagonista, Iñaki Arostegi, egunon berriz ere. Bai, egunon. Poparian, bigarren luzean hautsi du estropada Oriok. Bai, gaur bai, kanpoa gare oso ondo jungea, baina egia da abantailak barruak batez ere bigarrengo luzean, eta oaintxe momentu honetan mina egiten egea.
Bueno, bigarrengo txandan nahiko burruka izango genula espero genuen ala izan da, baina uste bentaja politatatzen nahi gala, 24 segundu bigarren nahi momentu honetan, guztua egiten nahi gan estropakin. Bigarren txandan aritzea, ez dakit, atzoko emaitzaren araberako ondorioa da, baina ez dakit nola hartu zuten arraunlariek. Gu ez ginen horren bila etorri, gu atzo banderera azteko ilusioakin etorri ginen, eta zapore txarrak egun ginen etxea. Atzo gaurko alderantziz, barruko luzetan galdu genuen abantaila guztia, eta gaur abantaila hori barruko luzetan atera dugu, da atzo guztaz ginen ateratu, gaur baingoz behintzat txanda oso ondo irabazi dugu guztua, ikusiko du, azkeneko txandako ze markak dituzten. Gozatu. Venga, eskerrik asko. 19 eta 51 berriro luze zoragarria egin dute Oriotarrek, Santurtzi 30-era, eta izan dituzte bi momentu Oriotarrek, luzearen hasiera eta orain bukaera, errematea. Izugarria, luze honetan Santurtziri 15 segundu. Bukaeran 10 kendu dizkio minutu terdian. Bigarrenari. Hauek gaur denborarik onena egiteko moduko denborak dira, Bai. Eta begira Donostiarra estropada eremua zeharkatu eta nondik ari den bukatzen, Santurtzi, 32-ra, 20 eta 24 Santurtziarren denbora, eutsi egin dio hirugarren tokiari Antiguako Amak, Ondarrutarak 42 segundura heldu dira, 20 eta 24, eta Donostiarrak segundutxoren bat gehiago, eta hau ere San Juanen aurretik. Beraz, Donostiarra 4. tokian kokatuta, eta hor da irudia, Gorka Aranberri, banaka bere mutilak zoriontzen. Oso garbi baitu berak, estropada ona, dotorea, egin dutela gaur hemen Zarauzko bigarren jardunaldia. Lehenengoan kale, atzo, gaur ordea goi mailako Orio bat ikusi du. Haundia, eta lehen esan dudana, denbora horiek dira, gaur erregistro hori denborarik onena egiteko modukoak dira, diferentzia horiek. Iragarkien ostean ikusiko dugu hori, Orioren erreferentzia hobetzeko gai izango ote diren edo ez, hori gero argituko da. Ikusten duzue, Oriok 19-51, Santurtzik 20-24, Ondarroak 20-24, Donostiarrak 20-25. Gero lehen txandakoak, San Juan, San Pedro Kaiku eta Tiran, orantxe zuzenketa txikiak, hau bai, epaimaiaren errepaso hori, galbaia pasa bideo finisa aztertu eta azken oneritziarekin, hause da baleko zelkapena, erreferentzia Oriok 19, 51 eta 56. Horezko txandan berehala, lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Kabo.